Skateparkan ideia izan zen, hasi ginenean patinetian ibiltzen, eta ez genekan lekuik praktikatzeko, eta horren korritu zigun eskaera itia. Nola egiten dugu udaletxeak guztia ez dugula guk bakarrik nahi, jendea ados dola. Eta ez dakitzen norbaitek santzun, zeba ez dugu firmak biltzen. Eta ikusi nituen paper batian, arkatzakin eta izian, ez? Eta esan, azte edo zer da, eta esplikatu ziaten, eta iruditu zitzaidan, hain aberatsa, hain eharra gazte batzuk, hain umetan, beraien kezka batzukin, jendea hurbiltzen, firmak eskatzen. Eta bilduta gero eraman genituen udaletxea, eta esan zigun bilerak egiten hasiko ginela eta horren pozik jarri ginen. 250 firman ingurun jaso genituen. Aurru talde bat, bagenekin bazela denbo bat ja skatepark baten premia dieraziz. Gehien animatu zian gauza azkenean izan du da aurrak. Eta izan du da nik uste nun hilda zegoen zerbait dela gaztian iniziatiba, gaztiak gauzak hartzia eta antolatzeko iniziatiba hori galdua zola eta ikusi dut ez. Udala bai egin duna da, guraso horiekin harremandu da. Guraso horiek deitu dile, esplikatu dile, guraso horiek nik batzukin hitzen dut, bintzat harrituta daude eta oso pozik daude, udala beak ere nola kontuan hartu dituen gaztetxo batzuk eta ze jarrera eman dilen. Udaletxeak gogoa jarritu gukin skateparka egiteko, lehenengo bilerak egiten molestatu dira eta gero hain dirua biltzen. Beste udaletxe askotako esperientziakin, beste batzutan kolaboratu dugu, eta bai nik eta bai nire lagunak skate mundukoak eta hola, harrituta bai nola gaztiak atrebitu dian gerturatzea udaletxeana, eta udaletxean jarrera oso irikia izan du da. Eta gaina jakinta, beraiek onartu eta hasieratik ez jakintasun badola. Emuneko teknikari bat zeon, lagundu ziguna, bileraren nondik norakoak planteatzeko hasieratik. Eta bertan ikusi genuen, udala izanikan askontzako horma bat, egitan mesedegarri izan daiteken ente bat bino, oztopo dela gauzak aurrera emateko. Orduan, aholkatu zitzaigun, oso modu azertatuan, herriko pertsona referentea izan bertzula, gidaritzera emango edo gutxinez, dinamika hori pixka bideratuko lukena egun horietan. Beraien aldetik izan du da entzun, eta hori oso gustu hartu den gauza da. Kontentu gaudez, lagun gu ongi pasatzen, gu ongi pastean edote, eta orduan poztu egiten ga. Gauza izan duzen, gune genula prozesu iriki bat, prozesu parte hartzaile bat iriki, nun jende guztiak, parte implikatu guztiak, aurrak, gazteagoak, gurasoak, parte hartzea zuzenean udaletxeakin. Ez ikustia udaletxea urruti dagoen zerbait bezala. Guri hasieran harritu zigun, ze pixkat hasieran uste genuen ez zigutela kaso ingo, pixka brometan izan zen bino. Ikusi genunean kaso egin zigutela, animatu ginen eta gehiago egin genuen. Azkenean, denan parte hartze batek bultzatzen duna da hobeto funtzionatzea denak. Ezin duguna da zerbaitek, adibidez nik askotan ikusten dutela, udaletxeari zerbait exigitu, baina exigitaz aparte zuk ere parte hartu behar duzu. Egia da, ja udalak hor enbite bat ikusi zuen eta jarraipen bat eduki du horrek eta gaur egun skateparka bat dijo aurrean.